botereak umorea beti erabili du, eh? Osa, umorea oso zapaltzailea izan daiteke. Batean da, como zure bizitzarako ere, porrotari nolabait umore ateratzeko tresna. Bezala, honek ez du esan nahi nire porrotak nire bizitzan, diala, txiste, ez, sufritzen dituzu. Baina nolabait badaukazu tresna bat, ba beste leku batetik edo ikusteko, ez? Eta nahi, netzako hori da niri eskaintzen didana pailazo edo sudur gorriak. Ez dago izan da, nolabait, nolabait, bi eskape hori. Bai. Estin bideo bat, jo. Non eta, bueno, beste persona, edo, beste, ez dakite zure urtzaro atzatzen da, baina, bueno, ba, beste bat ezaela, beste bat izatea, ez? Eta hor ba, zure autoestima edo ez dakit zer den, ba, goratu egiten dela. Eta zure pinita, ja, beste gozatzen da, holtza gaine beste bat zantzen da. Egia da, ematen dizula aukera, ez, orduan, ba hori, ba, probatzeko beste, netzako klabea dela, beste ikuspegi batetik ikusi dezakezula dena. Orduan, karo, zure realitatea, gogorra danean, aukera aukitzea, beste leku batetik, non gainera, ondo pasatzea da, ez, divertimenduarekin erlazionatuta. Orduan, ez da beti, baina alako egoeretan egon gabe, azkenean dena dauzkagu. Orduan, nik uste dut, bai ematen duela, aukera, zure arazoak, beste hori, beste ikuspu, hau humoreak orokorrean, eh? Baina ja pailazoa da, inozentzia horrekin, orduan, ongi sentiarazten zaitu, ez dena tokian, improvisaketak, jolaz hartzako, oso terapeutikoa da, jolaztea. Eta heldutan, jolazak kendu iten, desagertu iten da nola bait, gure bizitzetatik, ez? Orduan, karo, aukera izatea, eta regatik nik uste erlazionatzen dela ume, porque da, jolaza ere, oso lotuta dago umeek egiten duten zerbaitekin, ateatzen zaie natural. Karo, helduek ere probatzen dugunean, zatozu nik jolasten egon nahi dut denbora guztian. Pailazoak dauka emozionalidade berezi bat, esango nuke. Tragikomikoa da, ez da lehen aipatu dezuna, Charlie Rivel, eta oza, azkenean ere oso lotuta dago komizidadea tragediarekin. Porque su komikotasuna egin dezakezu tragedia handi baten testu inguru batean. Asko ze gehiago funtzionatzen du komikotasuna, claro. Gu daukago kasu bat, aurrari eman ziola, bihotzekoa eman ziola, eta egon zen egon, koman egon zen. Behazken hitzak, bere zea zen, takolo, eta Bilbon, eta bere amonak, eta aita tamak, eta deitu, eta guztien, eta etorri benea, eta joa. Hala jo nintzen, zegoen umea lotuta, lauken gora bera, zegoen ja. Dena, ondoan ez, gurutzeak abert jinak eta ena, eta zuan, uste gitarrak ena, atera, barrutik atera. Bai. Asi nintzen horra beste, da umea esetan, mugitzen, eta gura zoa ja, pozpozik ez duzire. Hospitaleko pailazoen lana, oza, pena da nada, ez dagola, itxertatuta, hospitaletan, leku batzutan bai, eta dira, ekipoko parte bat. Eta egiten dira bilerak, planta bakoitzan, umeekin batez ere, baina helduekin ere. Eta nik uste hor gertatzen dela da, lehen aipatzen nun izaki emozional horren botere hori, ez? Orduan, zuk sartzen duzu, justo testu inguru oso gogorra den leku batean, bum, pailazo hauek, formakuntza handiarekin ere, ezin duzu edo zer gauza egin, osea, eta hor emozioak, ondo datorkizki gaixo dagoenaren zat, familiaren zat brutalidade bada, bera izen muzaude galdetzea, eta hor oso esperientzia brutalak daude, eh? Bete egiten da eskola, bueno, bizitari bat, etxeko bat, junio, txikian entenekin, etxonak egungun ez, etxonak, ez ekin berako endekan, eta kolo nintzela, ostras! Han besteak, eta kolo, eta jo, esan dute, esan zuzulaz, zuzulaz, xeri, xeri. Eta zen bat urte dazka? Bost urte. Ez du sinistu nahi, eno da da fase hori de... Esatea, bezala olentzero bat. Da, bai, ukazioan, hoi da, ez, olentzero. Hoi, askotan, errudun askotan, ja, dio, hortan gubasoak eta hori, gubasoak eta, bizu, mitxiki bat, ibeda.
Eta kolori da. Ni hori tendez. No, no, eta kolori. Ez esan hori. Ja. Ez? Honetzero egi da. Ilusioak entzien diozu. Bakiko, ez? Inazientzia horrek bere moga duela, baina. Baina nik uste gero ere guraso bat entzatzu, zu umea ikuste bat zu txoratzen zerbaitekin. Bai, hori da. Osa, guraso bezala hori ere da, zure umea disfrutatzen ikustean nola baite zuri ere placer bat ematen dizu. Bai. Orduan, hor da, orduan, eta bueltatzen gara, emozionala dala oso. Orduan, umea da flipatzen, oiekin, diala, eta bueltatzen gara ere, helduak txoruan aiten. Baina ere gela asko erabili dira eskoletan, gure kantak, eta orduan andreinok ere kutsi die, eta orduan hor sortu da ziklo bat. Orduan, guraso entzat ere da hori, umea pozik dago, simpatikoa da, nahi ez heldu bat, ez gaina, bu, eta horrek egiten du, eta umentzako saioetan, noski, guraso entzako mezuak sartzea ezinbestekoa da. Ni kontalaritzatik esate dizut, saio familiarrak, klar, ezke gurasoak gustora badaude, saio hori oso politaterako da. Botereak humorea beti erabili du, Osa, humorea oso zapaltzailea izan daiteke, baina humorea ere askatzailea izan daiteke, orduan azkenean da, zu ze posiziotan jartzezean, eta orduan, ez, zapaltzaile zapaldua, zera, zu zapaltzailea, zapaltzaile edo botere duntzean neurrian, humorea egin behar badezu, zure azpitik edo zapaldua dagoen bati, humore hori oso gogorra da, eta humore hori beti erabili du, ez dakit esan botereak edo mainstreamak, ez? Guazen parregitea homoseksualen inguruan, guazen parregitea, ez dakit, emakumen eburura, guazen parregitea, gero ere hor dago, humorea ez da zerbait neutroa. Orduan, bueno, zuk erabili dezakezu, batzuei grazia egingo diez, normalean bazukin ados daudenei eta baina beste batzuei ez die grazirik egingo. Da oso arma da filokoak. Claro. Bueno, beti hor esiatzen zara, inore mintzea eta denak giro alaian egotea. Egia da, sudur gorri batek egiten duen kritika, jasotzen duenarentzako ere desberdina da, porque azkenean da mamarratxo. Hori ez, holako itxura batekin. Zuek ere barazkazu zure tresnak zaurgarria, inozentzia horretatik esateko. Orduan oso ondo hartzen du jendeak ere. Bai, bai, lehengo parametroak ez ziren, beste atzuk ziren, ez da? Bai genero gaian, bai lehen txistek egiten ziren, bai da, ez? Zeintziakin, itxuekin, gorrekin, dakizekin, gaur egun, erne. Gaur egun ezin da, hori egin. Ez, porque ezin da, alda. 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 Ta jendiak egiten du. Baina da, egiten dezun, porque ez, hemen orain, zensura, bueno, oain zensura, bestalde, baina, egondanean, kantzelazioaren historio horrekin, eta ezke ja ezin dugu ezer esan, beti gizon txuriak esaten, ja ezin heteroak esaten, ezin dugu ezer esan, zentzuratzen ari gara. Eta hemen, historioa da, zuk jarraitzen dezu esaten nahi dezutena. Orduan, ez dago adierazpen askatasuna, badago adierazpen askatasuna, esan, guain nik ere adierazpen askatasuna daukat esateko zuri, esan dezun hori, ba, igual biolentzia batzuk suposatzen ditula.